eskultura, eta hori izan nahi
herritarrak guztiok, jakinkideok. Orain dela lau urte, gure lehenengoa izan zen bihotzetik plazara. Badirudi, aurten plazan berdinean armainoa izatu zegula gure euskara baina, aurten armainutik izango da. Ez da nahikoa euskara jakitea, ez da nahikoa mekatzea, euskara eragin dugu. Horregatik aurten kontra izan da armainutik irtetea eta euskara zabaltzea. Aurten biharren gaituko, berrogei orduan batetik eta berrogei egun bestetik. Zion nagoa, hipergaiak mundialak izan dira. Zuen laguntzarekin. Zion nagoa oso ondo pasatu dugula, eta bueno, besterik gabe, mila esker berriro, eta elkarrekin oso ondo pasako dugu. Buena maratoia, eta bio bazuek. Bueno, eta orain, zintako zintango dugu, Jonan Txordoki, Euskara Batzordeko burua bertan dugula, txalapartarik, prestatzeko, alpazuen. Patxi, egunon. Zemoz geha? Ba, oso ondo ez. Guztuan hau hemen, baina gutu ditazu pixka baka. Ez dakit. Ezagutu duzen zuen hauski zaharra naiz. Eta lehen hori egin bain, beni gola klaregi batzen eta oain iten baite, barkatu bidezu ez da. Zemoz emaztea? Bueno, bastante ondo duzien, gaba ondo pasar duta. Ni baino bat pasau, baina ari gaur, Oso ondo, zen nahi dagoezu, bertxua batatzeko, mikrofono eskuan edo bertatik. Bueno, Patxik ez du mikrofono ere, baina haupa Patxik. Egunon bana, bihotzez, herritarren oi batera, orain da hemen da euskaldunon, maratoiaren asera. Zure jaiki zaite oraindik, oiean baldin bazera,
beharrezkoa zaitu eta etorri gure artera, hizkuntza lanak maite ditugu, baina lehenengo euskera. Hizkuntza lanak maite ditugu, baina lehenengo euskera. Esango dezu zergatik ari geraren zuri eskatzen, guk ahalegina egingo dugu zuek plazara ekartzen. Zuek zantzaitu etorkizunak, gu bezala isek eskatzen, gautik hasi gaitezen denok, biharkoak pentsatzen. Euskera ez da indartuko gu, ez bagera alkartzen. Euskera ez da indartuko gu, ez bagera alkartzen. Bueno, esan Patxi azte burutan ere saioa daukala, zegoen bien, Fuerte dago. Bueno, eta orain Rebeka bando irakurriko du, benon izenean, eta Rebeka. Irakurri ingoen, 30 urte, 8 maratoi, 8 lagunta atzeko banda, nik enun espero ere udaletxeko jendea hongo. Bandana da, pandilla, Musika jotzen duna eta besteare, hemen gaude, apostutzen naiz. Eta zior zure ama, aita, iloba, aizpa, lankideak ere bai. Eta aurten, gogoaz eta ilusioaz gain, baita ere jakin minez. Aurtengo erronka berria nolako ote den, nola aterako den jakin nahi ez. 40 ordu indarra hartzeko, datorrenari aurre egiteko, aurten ez baitugu igandean amaituko ez. Aurten 40 orduz beroketa egingo dugu benetako maratoia korritzen hasteko. 40 egunekoa. Eta 40 egunez egiteko gai izanik, zergaitik ez jarraitu. 40 egunak larun bihurtu, edo 40 urte edo bizitza osoa. Aurtengoan, ohiturak aldatuko ditugu. Maratoia ere aldatu den bezala. Erronka, egunerokotasun bihurtuz. Beraz, oraintxe bertan emaiogun hasiera 9. maratoiari. Irekiko dugu atea, ezta? Irtean nahi dutik! Bueno, hau izan da, azera serioa, baina badakizuen maratoia seriotik gutxi duda. Bere oinarria espada, euskara eta euskararen erabilera. Eta nolabait jaikidoari hasiera emateko, betiko kantu bat kantatuko dugu maratoia bero-bero, nahiz eta kantu berrik ere badauden aurtengo ediziorako. Baina oraingoan hori egiko dugu, dantzatzeko gogoa eta... Ez dakit beste norbaitek zerbait esan nahi duen. Zondo, Agustin. Zu. Mari. Zuek urtendu zaitezte, orain dantzatzea tokatzen da. Urbendu, torri horrela, zondo. Bueno, dantzatzen da maratoia ere gaude. Kaina. Bakarrik 29 ordu falta dira. Herri. Thank you.
Bueno, hemen dugu Iñaki Arruti, ematen duena pizka adina eta ordena. Diskursoa nahiko motxak izan omen dira, eta denbora dugu beste pikanta egiteko. Nik hola zakit ondo gezi, baina zen joten txupi guai ingo dugula. Eta gero berdira, hermano, bale? Horren nagoz, jarra zaitez erdiz du. Norbaitek hitz egin nahi du, Oye, ez dira, armaiotika. Venga. Armaiotik, venga, A ver, lehenengoa. Venga, gaztordeko, venga, va. Una orquesta, A ver, espera, Tomás, Armaiotik, venga. Música, foto, venga, Armaiotik. señor, sí, que compromiso a usted. Bueno, eta kantu berri bat ingo dugu, Artetxe bezala. Eskenian ere bai. Venga, eta norte da bidau. Kantu berri ingo dugu. Kantu berri ingo dugu. Armaio hemen dago, pizka sobran, Taldeko lantzari Armaio hemen dago. Pizka bat, enbarazon. Kontuz, armaiotik ateratzen. Aberatzu dira.
jarriko dugu. Onon? Bai, kanta hori eta jarriko dugu. Venga. Bueno, hau da, kako dela, hau bizi dela prest, dinamiko hori eskenita, bueno, paiasun kanta da, hain sortu herria, eta gure itxaropena, gure lana da, aurtengoan erronka hau, herri zabatuko dela. Dagoeneko, astigarrara, marainekin, hartu dute ideia, azendia gainean, eta aurtengo edizioan, Trapagaratik, Tolosatik, Hendaiatik, Euskal Herriko toki askotatik, etorriko dira lasatoiara, aurtengo maratoia, eta batez ere, erronka beroia ezagutzera. Eta bueno, kanta hau da, hori eskenita, hau bizi belarri prest, guretzat ensaio bat izango da, zeuzo gutxitan egin dugu, eta zuen ere ensaiak prestazuen. Ea zemuz atratzen. Ensayo eroskorra, goizeko zortziak dira. Momento plaza. Valentzia bizi diren lagunak eta Aratoian izango direnak eta haren ideioekin Ainhoa, Aniversaldegi, pertsolariak egindako letra eta musika, pues orain dantza jarriko dugu, eta. Se le pese la
zuen txalo zuentzat. Orain, anatzekaldean, dotore, poliki dagoen kamioi hortan, sortzikoteko bide batzuk, hau bizimena deprez, igo eta diana ingo dute herrian zehar, herritarrak eskatzeko, eta armaindua, eramango dugu, ara. Armaindua bertan izango da, maratoian, 40 orduz, eta bertan, hau bizimena deprez, dinamikari jarraitzen emango dugu. Hemen ikusten duzue, termometro hauetan, bueno, pues, dagoeneko gauden zenbakiak. Aurre ikusten genuen 300 hau bizi, izango baina dura lasarte hori da, dagoeneko 700 eta 73 gara. Zorionak beraz, da zifra historiko bat. Nik uste dut lasarte hori bezalako herri batean, borobila. Eta hau biziak, opelarri prestak, hau biziak dakizan bezala gara euskaraz egiten dugunak. Euskaraz ulertzen dutenei, ez ezagunei, lehigintza euskaraz eta hortan bizi garenak. Eta opelarri prestak aldiz, euskara ulertu bai, hitz egiteko zaitasunak ikusten personak, baina euskaraz jasotzeko prest daudena. Dagoeneko, batuta mila hirureun belarri prestak daude erdik. Erronka, nik uste gehiagizkoa jarrezana 3.000 lortze aldera, kontutan hartuta 16 urtetik gorako entzat erronka dara. Aurrak sartuko bagen ditu, berak egiteko begiak zifra horretan. Askotan esan da, euskaraz, aurren eta txakurra egiten egula beti, eta gero gure artekoa beste kontu bat dela. Horregatik egin zuzen ere, erronka 16 urtetik gorako entzat egitea bereziki. Apostua, eredua, edu, garenako. Eta bueno, maratoian zehar, bertan, abirutik irteteko aukera izango dugu Santoria guztio, argaziak aterako zaizkio, argazio partaio batetan botako dira, orduero, elkarrizketak izango ditugu, eta igandean, aurra honetan, abiatuko da lehen txanda. Abenturen hiru arte irako duen erronka honetan, 6 aste izango dira, astero, dagoeneko urtik gora nasatigarro partartuko euskaraz eginez, eta zeno partartuko du 40 egunetan euskaraz euskara jaso. Eta hoize, besterik gabe, besterik asko berriz ere, disfrutatu, berrogei orduetaz, diana martxan jarriko da, eta egitara horrekin jarraituko dugu. Gracias.